hau ikustera. Ara, begiratzen jende dago, Egia da, zertan ari dira denak batera. Ume mordoa dago. Aizue, nola duzue izena? Haino zen hitz egiten baduzue ez dugu ezer ulertzen. Ohartu altzarete denek aurpegi berdina jartzen dutela? Norbaiten zai egongo dira. Noren zain zaudete? Irukia zan! Ba, oietxe gara gu! Egia da, oraintxe astera doa. Nik ustera noa. Ni ere bai! Baita ni ere. Bat biru hirukote bat gurekin ondo igarotzen, ipuinaren bihotzera bidaiatzen, xagua lagun direlarik. Naiz bihurriak izan badakigu zer dagoen gaizki, nesarri naiz zigortu irribarretxu betigu. Bat biru beti alai gatoz, sugea dantzan dabiltzala. Otsoin potxak jale eta sorgina, ontza berritxu